Kaixo guztioi, arratsaldeon eta eskerrik asko gaurkoan ere pantailaren bestaldean zaudeten guztioi. Bigarren mahai inguruari hasiera emango diogu eta horretarako gai zentral bezala arnasguneak hartuko ditugu kontutan. Gauza jakina da gure hizkuntzak, euskarak arnasguneak beharrezkoak dituela. Arnasguneak diren herrietan, Euskal Herri euskalduna izan litekeen proiekziorik argiena egiteko aukera ematen digulako eta bide horretarako bidea ireki ere bai. Soziolinguistak aspaldi esana du hizkuntza orok espazio hegemoniko horien beharra daukala eta espazio horiek horixe dira, herri euskaldunak, arnasguneak deritzogunak, baina hori baino gehiago ere bai. Izan ere, euskara hegemonikoa den bestelako espazio soziofuntzionalak ere izan daitezke arnasgune. Zoritxarrez baina, azken urteetako hainbadatu soziolinguistikok atzera pausu edo kezkarako tarterik ere eman dute. Hontaz eta gehiagotaz ere jarduteko, gaurkoan bi hizlari izango ditugu gurean, aipatu behar dugu ezin izan direla gurekin hemen egon, baina bideo bidez egingo dutela beraien hitzartzea eta beraz gero ez dugu aukerarik izango galdera edo ekarpenetarako. Beraz, mahai inguruari hasiera emateko, batetikan David Anaut daukagu pantailaren bestaldean, Euskal Filologian lizentziatua eta Leitza, Goizueta, Areso eta Aranoko euskara teknikaria gaur-gaurkoz. Beraz, ongi etorri David eta zurea da hitza. Bueno, arratsaldeon. Saiatuko naiz arnasgunen inguruko gogoeta batzuk partekatzen, plaza hutsako marko honetan. Xelebre bada ere, pantaila batita horrenagiotik begira, baina horrela beharko du gaurkoan ezinbestean eta hasteko esan nahiko nuke, iruditzen zaitela, arnasgunen idea oso idea indartsua dela, eta oso emankorra izan daitekeela gainera. Daukan esanaiatik, batetik ez da, arnasgunen idea hori, nik uste, ongi xamar azaldu dela azken urteotan, euskarak arnaz hartzen du bertan, arnaz ematen du euskarari, eta esanaiatik, esan bezala, uste dut indartsua eta emankorretzen dutekela, baina horrekin batera, baita ere, eta bereziki kontutan hartzen baldin ditugu arnasgune soziofuntzionalak, uste dut euskararen da euskal lurralde osorako eta euskal herri osorako ere balio dezaken idea badela. Alegia dozin herrialdetan, lurraldetan, eskualdetan eta dozin testu ingurutan ere emankorra izan daiteken kontzeptu eta hildo bat dela. Eta horrekin batera gainera, uste dut arnasgune bat bereziki ulertzen baldin badugu espazio soziofuntzionalen ikuspegi horretatik, edozin tokitan sortu daitekela eta ez duela inoren baimenik behar. Alegia erabakitzen baldin badu gureko elkarteak arnasgune izan behar dula, horrela ez da, ez du inoren dedinkaziorik behar horretarako. Uste dute soziolinguistikaren eremutik, aspaldi esana dagoela, eta askotan entzun dugu, arnasguneak, kasuntan, eusen lurraldek, hizkuntzak behar dula alegia bere lurralde propioa, eta uste dut arnasguneak zentzurretan ere ulertu ditezkela, ez da. Euskarak behar duen espazio propio eta bere hori, arnasgunetan izango luke, guzti hizkuntzak hori ezinbestean da berdula. Beraz, idea garrantzitsua da, baina, garrantzitsua gainera, uste esan bezala, beharrezkoa ere bai. Arnasgune geografiko ez hariko gara lehenaizko partzotan, baina, esan bezala, gero gogoeta bizatza baldin nahiko nuke, ez da arnasgune soziofuntzional egitea. Orduan, uste dut, badula nolaiteko aitortza kontzeptu honek, idea honek, eta bereziki azkeneko urtetan euskalgintzan bertan, baina euskalgintzetik kanpo ere, nahiko ontzat eman dela idea eta kontzeptua, arnasgunena, alegia, paperean bairentzat, baina horrek ero behar duena eta behar bada, hortik hainbeste ez dauka da, nolabiteko isla praktikoa edo eraginkorra bat. Bide bat egina badago, bezalako eraginetatik noski, baina arnasgunena benetan pentsatzen baldin badugu, beharrezkotako gutxezkoa dela, egiteko hori, aitortza horrek izan beharko duzu erazki, beste ondorio praktikoago bat. Diagnostikoan ez nahi sartuko, bakarrik esan nuke, egia da, arnasgunetan euskara oso bizirik dagoela,
bizi-bizirik, baina horrekin batera ere esan behar da, azkeneko urtetan, antzeman dela olako atzerakada bat, edo, zantzu batzuk badaude, bai ezagutzan, da bai txiko erabileran, eta atzera egin dula, batez ere behar bada arnasgunerik euskaldunetan. Orduan, hor badoko kezkatzeko arrazoi bat noski, eta diagnostikoa labur hori osatzeko esan nuke bereziki, errealitate zaurgarri bat dela eta nahiko hauskorra. Eta aldaketa sozioekonomiko globalek eta korronte globalek eta orokorrek asko egiten dutela. Orduan, nik uste horrekin batera zemarko litzeke, benetan pentsatzen baldin badugu arnasuneak eta funtsezkoak direla euskararen euskaldutze prozesuan, uste horrek ere ondorio politikoa bat ere ekarri beharko lukela, eta alegia beharko litzateke nolabaiteko aitortza instituzionala, formala, politikoa, juridikoa segurazki, eta behar bada administratiboa ere bai, ezta. Orduan, horrek esan nahiko luke, erakunde politikoek, erakunde publikoek, egin beharko luketela olako egirazpena instituzionala, izan beharko luken, baina bai, konpromiso politiko bat adirazin, alegia. Adirazpen instituzionala bat bai, baina eraikia konpromiso politiko sendo baten gainean, eta horrek gero, ekarri beharko luke, ekarri beharko dituzke, politika sustatzaile batzuk, edo beste nagateko. Zertarako, hasteko, arnasunen egitekoa eta hildoa euskararen estrategiaren erdigunera ekartzeko, bide horri hortan, funtsezko paper bat emateko, eta gero, esan bezala, politika batzuk aktibatzeko, eta politikak ulertuta, lurraldearen antolamenduari dagozkionak, edo hirigintzari, jarduera soziokulturalari, edo funtzionutikari berari noski, herri horien bizitasun sozioekonomikoari dagozkionak, edo era hortakoa. Orduan, uste dute konpromiso politiko horrek eta adirazpen formal batek, gero ondoren guzti hori ekarri beharko dukela bestela, neusan gelituko litzateke. Orduan, nik adibide gisa aipatu nahi nuen, adibide interesgarri bat, nire ikuspegi bentzat, aurreko legegintzaldian Nafarroan sortu zena, eta da Pirineotan egin zen lanketa bat. Bertatik sortutako, landutako, ekimen batetik, etorri zen Nafarroko instituzio, nagusiaren parlamentuaren konpromiso politiko bat, ponentzia bat osatu zen, gogoeta bat partekatu zen, prozesu bat osatu zen bertako eragileekin, eta horren bukaeran etorri zen dokumentu politiko baten onartzea parlamentuan, hau batez gainera, eta kasu hortan eskema izan zen, ulertzen da, eta onartzen da. Pirineoak egoera kritiko bat bizi dutela, eta berezitasun batzuk badituztela, eta horren ondorioz, ulertu eta onartzen da, Pirineoak behar dutela politika espezifiko bat, eta politika berezi batzuk. Eta espezifikotasun hori, Pirineoi ematen zion, bertako ezaugarri konkreto batzuk, kasu honetan, arnasunen kasuan eta eskema hori erabiliko bagenu, pentsatu beharko nuke, euskararen osagai horrek ematen diola espezifikotasuna lurralde horiei, herri horiei esan ezagun, eta horrek berak ere justifikatzen dula, hola esateatik, politika berezi ditu batzuk egitea. Hori onartu eta ulertzen baldin bada, onartu eta ulertuko da ere, politika horiek egin behar direla. Lehen esan bezala, politika horiek izan beharko lukete, ez zentzu ertxian euskararekin luzturako hildoei, baizik eta modu asko zabalago eta zeharlerro gisa, eta orokorrago eta integralo baten, herrien bizitasunari, garapen jasangarriari, bideragarritasun sozioekonomikoari dagozkion horriak. Orduan, nik uste hori dela adibidea, balio lezakena, Pirinetakoa beste goz bada, baina aldeak alde eskema bezala nik uste berra da erabili. Orduan, uste hortik abiatu litekela lan hildo interesgarri bat, emankorra izan litekena, eta uste hortik abiatzeko badaudela dokumentu batzuk utxin zerbetekin hasteko eta aipatu nahi nituen azkeneko lurralde eta hizkuntza jardunaldiko azkeneko bi edizioetan. Azken aurrekoan, UEMA gaindegiak, UEUK eta Kontseiluak ogarazpa dago, dokumentu bat aurkeztu zuten. Arnasgunen garapen jasangarrirako eskema marko teoriko bat planteatu zuten, eta interesgarria, eta marko teoriko horretaz gainera proposatu zituzten beste lan hildo batzu zehatzagoak, eta hor badago bide bat egiteko, esate baterako, eta nik uste adosten hasteko, nolaiteko oinarria, utxineko bat badago. Eta azkeneko aurreko asteburuan egindako jardunaldian, Joseba Armendiak aurkeztu zuen bere proposamena, jakerri beka irabazi zuen hain zuzen ere, eta hor garapen nari ere begirakoak, eta
uste dut horre badagoela beste oinarri bat, gauza hogeita guztietan fundamentuz, esateatik, pentsatzen hasteko, lanean hasteko eta gauzak adosten hasteko. Egia ba, honek berak, eskatuko duke esan bezala, konpromiso politiko hori, eta urratxe politiko eta instituzional bat. Baina, horrek etorri beharko luke, behar bada lagunduta, eta behar bada aldez aurretik imarreko lanketa bat izango litzateke, arnasunetatik bertatik sortutako bultzada hori beharko litzateke. Kasu honetan, arnasunetatik esan dut, arnasunetako herritarren aldetik, eta arnasunetako instituzio politikoetik, eta baita eragietatik ere. Horren uste dut, bultzada behar bada hortik hasi beharko litzatekela, Nafarroko Pirinioetan egin zen bezala, handik sortuta gero erantzuna etorri zen. Hemendik berdina dugu, bestela toki dutzetek aldi berean, baina gutxienez hortik ere baita horrek eskatuko luke, hor bertan, arnasunetan, kontzientzitze lan hori egitea, alduntzean bai, azken horzetan termino hori euskara biltzen da. Eta uste dute, UEMA bera zita dagoela bide horretan ez da, eta hortik jarraitu beharko litzatekela, alduntze hori gertatu behar dela, eta bultzada horrek ekarri ezela gero, nekatu dugun konpromiso politiko hori, eta batez ere, horri politiko guzti horiak. Arnasune geografiko eta zaritu nahiz orain arte, baina hor dauzkago baita ere arnasgune soziofuntzionalak bigarren hanka, esan dezagun. Eta, uste dut, horiek ere garrantzitsuak eta oso emankorra izan dituzkela. Horren kasurtan, ari gara, ea berdina da gai batean eta bestean. Azkenean da, espazio bat non euskara nagusi izango den, euskararen espazio hegemonikoa, izango ditzateke arnasune bat, herri bat izan daiteken bezala, izan daiteke enpresa bat, elkarte bat, ikastetxe bat, instituzio bat, lokala, edo, beste askorako arnasuneak zor dituzke. Baldintza agarra da, azkenean hor, euskara izatea nagusi, euskara izatea hizkuntza hegemonikoa, euskara egitea izatea gaua. Eta hori, mila tokitan sortu diteken errealitate bada, lehen bezala, esan bezala. Inori behemenik eskatu gabe, horren uste dut bide emankorra dela eta hortik ere tiratu beharko litzatekela, eta horren ikuspegi hortatik ere arnasunen idea indartu beharko litzatekela. Gero, eta UEMak egin den bezala, ez da, kasu honetan, arnasune sozio-funtzionalen kasuan ere, saretze lan bat egin daiteke eta egin beharko litzateke, alegia UEMak egin den bezala. Udalerri euskaldunak saretu, haien artean josi, harremanak bilatu eta azkenean euskarrentzat espazio komun zabalago bat, lurgune bat osatu, arnasune sozio-funtzionalen kasuan, uste berdin egin litekela, eta balioko luke arnasune horien garapenerako, baina baita ere arnasune horiek ere eragi izan dituzen beste espazio batzutan non hizkuntza hain hegemonikoa zen, edo zen materia hegemonikoa. Horren uste dut horre bide emankor bat egon ditekela, horrek eskatuko luke noski, horren kontzientzia hartzea, espazio horiek denek ulertzea, baizunik arnasune bat naiz, eta horren kontzientzia baldin badokat, berra da gero joango naiz beste nire antzeko arnasunen bile. Harreman horiek iosteko, lotura hori sortzeko, eta sare hori osatzeko, eta euskaren espazioa tinkotzeko, eta zabatzeko. Horren, uste logika horrek saretzearenak, eta elkarri jostearenak, eta balio du arnasune eraguztietarako, eta ez bakarrik balio duela uste dute, behar-beharrezko dago euskara. Horren, nik horrekin bukatuko nuke nire gogoeta. Nahi zen ezkero badago bide bankor bat, badaude aukera, segurazki honek lanketa teoriko bat eskatu nuke, eta gero bereziki lanketa praktiko bat. Baina, bidea neurri bat emintzate hasita dago, bideak hor daude, eta hor nik uste egin beharko genukena da, bat katozen abentziti da honekin, hil horri hautsi gauden tokietan oski, eta saiatu beste eragi eta beste toki batzuetan daudenak ere, ulertu ezaten tapatekin ezen bide honekin, eta arnasunek benetan hartu ezatela gutxienez orain arte teorian aitortu dion funtsezko egiteko eta funtzio hori. Eta hori da, nik partekatu nien gogoetan, beste gabe, eskerrik asko, eta hemendik aurrera bide emankor hori benetan praktiken dertzen den da. Eskerrik asko eta agur. Eskerrik asko, David, zure hitzartzearengatik. Eta jarraitzeko gurekin daukagu baita ere, bideo bidez, Miren Segurola, gaur egun UEMako koordinatzaile lanetan dabilena, eta zurea da hitza, Miren. Arratsalde on guztioi, nik arnasgunen inguruan hitz egingo dizuet,
eta bereziki saiatuko naiz arnasgune kontzeptuaren beraren jatorriaz, hitz egiten pixkat, gaur egun erabiltzen ditugun definizioez, eta gero horrez gain egingo dut arnasgune geografikoen bilakaera, azken urteetako bilakaera zein izan den aztertuko dugu, eta gero bilakaera hori izatearen arrazoia edo horren oinarrian dagoenari buruzko hausnarketatxo bat egiten saiatuko naiz. Arnasgune kontzeptua Fishmanek atera zuen lehenengoz, 1981 urtean, Kanadan kokatutako realitate soziolinguistikoari lotuta, bai? Baina Euskal Herrira arnasgune kontzeptua ekarri zuena Mikel Zalbide izan zen, bai? 2001 izan zen hori. Eta bi soziolinguista hauek arnasgune kontzeptua edo arnasgune definitzerakoan arnasgunea deitzen diote, nolabait euskara edo hizkuntza bat nagusia den gune geografiko bati, bai? Hizkuntza bat modu naturalean eta nagusiki erabiltzen den gune geografiko bati, bai? Esaten dute hizkuntza gutxituentzat ezinbesteko guneak direla arnasguneak, bai? Munduan hiltzeko arriskutik kanpo dauden hizkuntzen artean guztiek dute gune bat non hizkuntza hori nagusia den. Eta hori izango litzateke arnasgunea eta euskararen arnasguneak gure kasuan. Bai? 80. hamarkadan, bai, 80. hamarkadan UEMA sortu zenean esaterako, 1981 urtean, udalerri euskaldunak hartu ziren, arnasgune kontzeptua oraindik ezagutzen ez zenez Euskal Herrian, udalerri euskaldun gisa hartu ziren naturalki euskaraz bizi ziren udalerri horiek, bai? Eta horiek izango dira gaur egun arnasgune deitzen ditugunak. Garai hartan esan bezala ordea arnasguneak eta udalerri euskaldunak gauza bera ziren, berdin erabiltzen genuen hitza baterako eta besterako, eta gero ikusiko dugun bezala bilakaeraren ondorioz, gaur egun bi kontu ezberdin direla esan dezakegu. Garai hartan, udalerri euskaldunak definitu zituen UEMak, herri baten biztanleen 70% gora euskaldunak ziren kasuetan. Euskararen indizea hartu zuen, 70% izan behar zuela, eta indizea da euskaldunak ia euskaldunak zatibi. Eta hortik gora 70% ematen zuen kasuetan definitu ziren udalerri euskaldun bezala. Hurrengo pantailan agertzen den Euskal Herriko mapa horretan, ikusten da kolore ezberdinez, euskararen indizearen arabera Euskal Herriko udalerri guztiak ikusten dira. Eta zehazki berde ilunez daudenak izango lirateke udalerri euskaldunak, edo arnasguneak garai hartan. Gero, nola kokatzen diren ikusita hor mapan bertan ikusi alda gehientsuenak Gipuzkoan, Bizkaian eta Nafarroa iparraldean kokatzen direla, baina hurrengo grafikoan ikusten duzu zehazki udalerri euskaldun horiek Euskal Herri mailan nola banatuta dauden. Araban udalerri euskaldun bakarra dago, Aramaio, Bizkaian 57 daude, Gipuzkoan 78, Nafarroan 26, Baxe Nafarroan 19, Lapurdin ez dago udalerri euskaldunik, eta Xiberuan 8 udalerri dira euskaldunak. Gero, kopuruak horrela izan da, biztanleen zatiketa hor ikusten duzue. Euskal Herriko udalerrien 73% udalerri euskalduna da. Baina aldiz, udalerri euskaldunetan biztanleen 12% baino ez da bizi. Bai? Horrek esan nahi du, udalerri euskaldun hauek ezaugarri bereziak dituztela, udalerri txikiak dira gehientsuenak, handiena Zarautz da. Udalerri horietako herritarren gehiengo zabalak euskaraz badaki, euskara da bertako herritarrek modu naturalean erabiltzen duten hizkuntza, bai? Ez dago eragin beharrik, arau soziala udalerri horietan euskara da, eta herri horietan inolako eraginik egin gabe, belaunaldiko transmisioa modu naturalean ematen da. Eta horrez aparte, beti aipatzen dugu
oso aberatsgarri bezala, hau da, udalerri euskaldunetan ezagutza altu horrek, erabilera altua izatea dakar askotan, ez beti gaur egun, baina askotan bai, eta horrek bermatzen digu hizkuntzaren biziberritzea, bai? Hizkuntza unean unera eta garaian garaira egokitzeko kontu hori. Horretaz aparte ordea gaur egun ni hitz egiten ari naiz orain arnasgune geografikoei buruz, bai? Baina gaur egun Euskal Herrian erabiltzen da arnasgune soziofuntzional hitza ere. Arnasgune soziofuntzionalak deitzen diegu gune erdaldunagoetan egonagatik ere, hau da, euskarari arnasa ematen dioten guneak. Izan daitezke kafe antzokia bat esaterako, edo bertso eskola bat herri batean, eta horiek ere arnasguneak dira euskararentzat, baina arnasgune soziofuntzionalak dira kasu horretan. Garrantzitsuak dira biak ala biak, baina ni udalerri euskaldunen mankomunitateko kide naizenez, gehiago zentratuko naiz arnasgune geografikoetan, bai? Zergatik izaten dugu garrantzitsuak direla arnasgune geografikoak, bai? Ezaugarrietan aipatu bezala, belaunaldiz belaunaldiko transmisioa inungo eragin beharrik gabe emate horrek garrantzia handia ematen diolako. Aipatu dudan bezala, euskararen ezagutza maila altuak, erabilera altuak hartzen duelako eta horrek baldintzak ematen dituelako hizkuntza bera biziberritzeko. Euskal Herriko, nahi dugun, etorkizun batean ikusi nahi dugun Euskal Herri baterako eredugarri diren guneak direlako, eta hizkuntz normalizaziora edo hizkuntz normalizazioan ari dan eragile ororentzat erreferentzia bat direlako. Zer gertatzen da ordea udalerri euskaldunetan? Hau da, ezaugarri positibo horiek guztiak izanagatik ere, udalerri hauek oso hauskorrak dira, bai? Beraien izaerak hizkuntz aldaerarekiko hauskortasun handiko guneak izatea suposatzen du. Beraz, oso hauskorrak izate horrek zer esan nahi du, bai? Egoera honean dauden guneak izanagatik ere ez daudela arriskutik kanpo, bai? Elebakartasunaren diktadura errealitatea da Euskal Herrian, eta udalerri euskaldunak Euskal Herrian kokatuta dauden heinean eta gaur egungo bizi modua kontutan edukita, udalerri euskaldunak ez izatetik, hau da, apurtxo batera daude, hau da, arriskua erreala da. Eta aipatzen dena da zergatik, hau da, hizkuntza politika egiten dela esaten dugunean, da batzuetan nahita egiten den hizkuntza politika bat dagoelako, baina egiten ez den hori ere hizkuntza politika delako bereziki hain hauskorrak diren guneetarako. Orduan, pixkat, hori ikusita, pasatu nahi nuke ikustera zein izan den udalerri euskaldunek izan duten bilakaera azken urteetan, bai? Bai aipatzen da, eta datu soziolinguistikoak ematen direnean, euskararen oso aldekoak direla, ezagutza goraka doala, bai? Baina, UEMak duela, 2015an egin zuen ikerketa baten arabera, argi ikusten da ezagutza datuak goraka ez doazela udalerri euskaldunetan, eta udalerri euskaldunek izan duten bilakaera erabat kontrakoa izan dela, bai? Nolabait homogeneizazioa ematen ari dela, ematen du udalerri euskaldunen eta erdaldunagoen artean, bai? Beheraka doaz udalerri euskaldunak ezagutzari dagokionean, eta goraka erdaldunagoak, baina hori errealitatean ez da euskararen mesedetan gertatzen ari den kontu bat, baizik eta bi alde, udalerri euskaldunetan ezagutzak mantendu beharko lukeen kasuan eta erdaldunetan gora egin beharko lukeen kasuan, erabilerari dagokionean bi lekuetan beheranzko joera bat nabaritzen da. Eta goranzkoa nabaritzen den erdaldunenetan ere, hau da, oso apala da erabilerari dagokion goranzko joera hori. Beraz, homogeneizazio hori oso relatiboa da eta euskararentzat mesedetakoa ez behintzat. Ikerketa soziolinguistikoa egin genuenean, hau da, ikerketa sozioekonomiko bat eskatu genion gaindegiari, eta aztertu nahi izan ziren bilakaera soziolinguistiko hori
horretan eragin zuten faktore sozioekonomikoak ere. Eta hemen ekarri dizkizuet, aipagarriak iruditu zitzaizkigun bi aldagai, eta bat da hirigintzaren arlokoa, nola udalerri euskaldunetan etxebizitzen gorakada erabatekoa izan zen, eta gehien bat udalerri euskaldunetara etorri ziren 30-59 urte bitarteko gazteak, eta horiek dira azken finean, gero aurrak gune horietan izaten dituztenak, eta bai aipatzekoa da, etorri ziren horiek gehien bat Euskal Herrian bertan jaiotakoak zirela. Baina mugikortasunari erreparatzen badiogu, zenbat jende datorren eta 2001 eta 2011 artean, Hego Euskal Herrian igoera 5,1-ekoa izan zen, eta arnasgunetan 15,5-ekoa. Eta gero aipatu behar da, herrira etorri zen jende hori guztiaren ohiturak nolabait ez zirela une horretan, gune horietan bizi ziren herritarrek zituzten ohitura berberak. Baizik eta gero eta gutxiago egiten zutela bizitza herrian bertan, eta askotan zirela lo egiteko hiriak deitzen zaienak gaur egun, bai? Lan eta bizi, herrian gero eta gutxiago egiten zuen jende horrek. Bilakaera horren ondorioz zer esaten dugu gaur egun, ez? Hau da, hasieran aipatu dizuet, arnasgune kontzeptua 2001an ekarri zuela Zalbidek, eta orduan UEMak bere egin zuen arnasgune kontzeptu hori, eta udalerri euskaldunei arnasgune esaten genien, hasiera hartan, baina bilakaera horren ondorioz, gero eta garbiago ikusi da, udalerri euskaldunak eta arnasguneak bereizi beharra. Gero eta gehiago direlako ezagutzari dagokionean udalerri euskaldun deitu ahal diegunak, baina errealitateak eta bilakaerak izan den bilakaera aintzat hartzen baldin badugu, gaur-gaurkoz, garai batean udalerri euskaldunak zirenak, batzuk behintzat arnasguneak ez direla esan dezakegu. Hor ikusten duzu, grafiketan hor zerbait akatzen bat ikusten dut badagoela, baina, arnasguneak esango genuke, Zestoa eta Azpeitia bai dira arnasguneak, hau da, 80-tik gorako ezagutza dute, eta erabilera 70-tik gorakoa da, bai? Esan nahi dudana da, bera, arnasguneak ofizialki ez daude definituta, bai? 176-2019 EAEko dekretuak definitzen ditu lehenengoz, baina kontutan hartzen du bakarrik herritarren ezagutza. Eta ezagutza 80-tik gora duten udalerriak hartzen ditu arnasgunetzat. Baina UEMatik guk bai bereizi nahi ditugu, eta gure ustez arnasgune izan edo ez kontu horretan oso garrantzitsua da erabilera aintzat hartzea. Beraz, gure ustez, gutxienez 70-tik gorako erabilera izan behar du arnasgune batek arnasgune baldin bada. Eta hor datuei erreparatzen badiezue, bai ikusten da arnasguneetan ezagutza eta erabileraren arteko diferentzia ez dela horren bestekoa, aldiz, udalerri euskaldunetan ezagutzak bera egiten du eta erabilerarekiko dagoen aldea dezente handiagoa da. Zer gertatzen da edo, zergatik esaten dugu gertatu dela bilakaera udalerri euskaldunetan? Guretzat arrazoi nagusia da egin ez den hizkuntza politika bat egon delako hor, bai? Ez dira aintzat hartu udalerri euskaldunak edo arnasguneak arnasgune bezala, egin den hizkuntza politika gainerakoetan egin behar zen hizkuntza politika berbera izan da, eta horrek azken finean ondorio batzuk izan ditu. Konturatu gara, udalerri euskaldunetan hizkuntza sailetatik egin nahi zen hizkuntza politika hori ez dela nahikoa izan, beste hainbat sailetan egiten zen politikak ematen ziren urratsoiek atzera egitea ekartzen zuelako. Zer esan nahi dugu honekin? Adibidez, udalerri txiki batean, euskara sustapenean lan handia eginagatik ere, hirigintza atalak hartzen zituen hainbat erabaki, ez hirigintzak bakarrik, baita beste hainbat alorrek ere, baina bereziki eta adierazgarrena hirigintza izan daitekelako, hirigintza sailean hartzen ziren beste hainbat erabakik, euskara sailak egindako urrats guzti horiek atzera egitea ekartzen zutelako. Beraz, hausnarketa prozesu bat eman behar izan genuen, nik UEMatik bizi izan dut eta UEMan esango dut, eta hausnarketa prozesu horren ondorioz, hainbat kontu
garbi izatea nahi dugu. Eta izan zen, hau da, hizkuntza politika ez da egiten den hizkuntza politika bakarrik, egiten ez den hori ere bada, eta udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan bizirik izango baditugu behintzat, hau da, saiatu behar dugu, denbora guztian adi egoten egiten den horrek hizkuntzarengan zein eragin izango duen. Hori oso garrantzitsua da. Eta beraz, gure ustez udalerri euskaldunetan landu behar diren hildoak 3 izango dira gaur egun aurrera begira. Lehenengoa izango da udalerrien erabateko euskalduntzea, bai arnasgunetan eta bai udalerri euskaldunetan oraindik ere badaudelako euskaraz bizi ezin diren hainbat esparru edo egin ezin diren hainbat kontu, orduan horietan urratsak ematen jarraitza ezinbestekoa izango da. Beste alde batetik herritarren ahalduntzea, hau da, gaur-gaurkoz arnasguneak direnetan euskaliztun komunitatearen jarrera ezinbestekoa da, herritar horiek euskaldun izatetik haratago euskaldun kontziente izaten jarrai dezaten ezinbestekoa izango da, hizkuntzari eutsiko baldin badiote datozen erdaldunen aurrean, eta beraz, hildo garrantzitsu bat orain herritarren ahalduntzea izan behar duela uste dugu, eta hirugarrena izango da udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Bai? Gune horiek asko txikiak direla aipatu dugu, beraz, gune horiek garapen bat izan dezaten eta garapen hori euskararekiko jasangarria izan dadin oso garrantzitsua da guretzat, eta horregatik esaten dugu baita ere zaindu egin behar direla. Bai, kanpotik datozen edozein esku hartzek udalerri horietan egoera soziolinguistikoan eragin kaltegarririk izan ez dezan. Eta 3 hildo hauek aurrera eraman ahal izateko zer da beharrezkoa gure ustez? Guretzat ezinbestekoa izango da, bai administrazioaren aldetik eta bai gizartearen aldetik, arnasgune eta udalerri euskaldunek betetzen duten papelarekiko aitortza bat, eta aitortza hori ematen den heinean, babes bat. Eskerrik asko Miren, mi esker bi hizlariei zuen hitzartzeengatik, eta orain gurekin daukagu errelatore lanetan arituko den Xabi Gartzia, 10 minutu izango dituzu zure esposizioak egiteko, beraz, nahi duzunean, Xabi? Arratsaldeon, bai. Beno, esan bezala hori izan ditugu David Anaut eta Miren Segurola, biek ala biek arnasgunen inguruan aritu dira, arnasgunen gaineko gogoeta batzu partekatu dituzte gurekin, aritu izan dira biak arnasgune zuzun funtzionalen gainean, zein arnasgune geografikoen gainean, eta bien garrantzia azpimarratu. Davidek esan digu, arnasguneen kontzeptua oso deia indartsua dela, euskarak bertatik arnasa hartzen duelako, hitzak berak arnasguneak adierazten duen moduan, eta Euskal Herri osorako kontzeptu oso baliagarria eta mankorra dela aipatu du, arlo soziofuntzionaletik ez baita askotan inoren baimenik behar halako guneak martxan jartzeko. Euskarak behar dituen espazio propioak dira hauek, eta arlo teorikoan oso hartuak baldin baditugu, faltan bota du berak isla praktikoa ez dutela askotan izan gune hauek, ez? Esan moduan, kontzeptu indartsua bada ere, aldi berean planteatu du errealitate zaurgarri eta euskorrak ere badirela arnasguneak, eta arnasgune hauek beharko luketela bai aitortza instituzionala, politikoa, judiziala eta bar, arnasguneen egitekoa politikaren erdigunera ekartzeko. Adibide zehatz bat jarri dugu arnasgune geografikoen inguruan, aurreko legegintzaldian, Nafarroako parlamentuan gainera, hau batez onartu zena, eta izan da Pirinotako adibidea jarri digu, Pirinotako errealitatea, bertan
plan estrategiko bat burutu zen, eta onartu egin zen bertan euskara berezkoa zela eta bertan arnasguneak izaten alzuen garrantzia. Aurreko batean lurralde eta hizkuntza jardunaldietan ere arnasguneen garapenerako marko teorikoaren aurkezpena egin zen, eta hori mahaigaineratu digu Davidek, lan ildo zehatzagoak mahaigainean jartzen zirelako. Eta gaineratu du ere, hortik haratago, egun arnasgunetan urratsak emateko benetako konpromisoak politikoak behar-beharrezkoak direla, eta aldi berean ere, herritarrek arnasgunetatik bertatik ere tira egin behar dutela, eragin behar dutela, eta hori kontzientziaziotik eta alduntzetik etorriko dela. Gerora ere, Mirenek, UEMatik, adierazi dugun moduan, UEMaren hildoak aipatu dizkigunean, ez? Arnasgune geografikoak hanka bat dira, eta arnasgune soziofuntzionalak beste hanka bat dira. Davidek aipatu du, arnasgunen kontzeptu honetan, bigarren hanka moduan kokatu ditu soziofuntzionalak. Biak ala biak oso garrantzitsuak, espazio soziofuntzional hauek eremu geografiko ezberdinetan kokatzen aldira, gerora Mirenek ere horrei buruz hainbat azalpen ere eman dizkigu, eta eremu erdaldunetan ere izan daitezke arnasgune soziofuntzional hauek esaterako antzoki bat, bertso eskola bat edo dena delakoa. Davidek animatu gaitu bidea hasita dagola, eta bide horretan jarraitzera eta urratsak ematera leku guztietatik. Bidea egiteke badagolako, nahiz eta bidea hasita dagoen. Bestalde gero Miren segurolaritu da gurekin, Miren hasi zaigu arnasgunen jatorriaz hizketan, nola Kanadako errealitate soziolinguistiko bati lotuta 1991an Fishmanek mahaigaineratu zuen kontzeptua izan zen, Euskal Herrira 10 urte beranduago ekarritako kontzeptua, arnasguneak berez hizkuntza bat nagusi eta modu naturalean erabiltzen den gune geografikotzat definitu zuten bai Fishmanek, bai Mikel Salbide gero Euskal Herrian, eta arnasguneak hizkuntza gutxituentzat ezinbesteko gune aitortzen dira. 80. hamarkaderan UEMaren sorrerarekin oraindik ez zegoen kontzeptu hau, hor udalerri euskaldunak eta egun ere udalerri euskaldunen kontzeptu erabiltzen dugu. Esan daiteke bilakaroaren ondorioz bi kontzeptuekin jarraitzen dugula Euskal Herrian, udalerri euskaldunak eta arnasguneak. Zehaztu digu zenbateko ezagutza eta erabilera izan behar duten arnasguneek halako izendapena izan dezaten, faltan botatzen da egun instituzionaldetik soilik ezagutza hartzen dela kontuan, eta ez erabilera 70%koa izan beharko litzatekeela gutxienez arnasgune izan dadin. Askotan lotzen da udalerri euskaldunetan ezagutza altua egoteak erabilera altua ere dagoen horrekin, eta honek noski hizkuntzaren biziberritzea ere bermatzen du hortaz arnasgune eta udalerri euskaldunen garrantzia. Esan bezala lehen, arnasgune soziofuntzionalaren inguruan ere aritu zaigu, arnasgune geografikoen garrantziaz, orain esan moduan hizkuntzaren biziberritzerako. Asko aritu zaigu ere hizkuntza politikaz, hizkuntza politika egiten dena eta egiten ez dena ere badelako, eta askotan arnasgunei begira hizkuntza politikarik gauzatu ez delako, edo gauzatu izan denean bestelako arloek izan duten eragina ez lako kontuan hartu euskararen zehar lerro horretan. Eta horretan, adibide moduan, jarri digu mugikortasunak, zein hirigintzak izaten alduten eragina arnasguneetan, ez? Esan bezala bi kontzepturekin jarraitzen dugu egun Euskal Herrian, udalerri euskaldunak eta arnasguneak, parekoak ez diren kontzeptuak, eta amaitzeko
UEMaren ustez jorratu barreko 3 hildo nagusi azpimarratu dizkigu, ez? Arnasgune horietan landu beharrekoak. Batetik da, udalerrien erabateko euskalduntzea, horrekin batera herritarren ahalduntzea eman behar dela, eta azkenik arnasgune bilakatzeko udalerrietan eman beharreko zaintza eta garapena. Eta hor utziko nuke bi hizlari hauen ekarpena gaurkoan. Mi esker, Xabi, zure hitzartzearen gatik ere. Eta lehen aipatu bezala ez daukagunez galdera eta iruzkinetarako tarterik bukatutzat emango dugu gaurko bigarren mahai inguru hau. Eskerrik asko berriro ere bi hizlariei. Eta esan bezala, bukatutzat emango dugu, eskerrik asko guztioi. Orain atsedenaldia izango dugu eta jardunaldi hontako azken mahai ingurua hasiko dugu arratsaldeko 6etan. Beraz esan bezala, eskerrik asko eta gero arte.